Ongi etorriak izan zaitezte moduzko perpausen dantzalekura. Dantzaleku honetan gauzak nola egiten diren eta gauzak nolakoak diren adierazteko moduez mintzatuko gara. Moduzko perpausek izenak berak aditzera ematen duen bezala modua edo era adierazten dute. Hau da, perpaus nagusiak adierazten duen ekintza nola edo zein modutan burutzen den. Beraz, nola edo zelan galderei erantzuten diete. Pantailan agertu dena da moduzko perpausak egiteko egiturarik erabiliena. Formari dagokionez, aditz laguntzaileari N menderagailua erantziz eta ondoren bezala modu aditzondoa gehituz lortzen da. Zuk esan bezala egin dut. Izen lagun gisa erabiltzen denean, koatzizkia erantzten zaio. Autoa, Mikelek esan duen bezala dago. Olatzek nola galderari erantzun dio. Mikelek esan dio, autoa gaizki aparkatuta dagoela. Eta halaxe da, autoa gaizki aparkatuta dago. Autoa, Mikelek esan duen bezalakoa da. Loreak, ordea, nolakoa galderari erantzun dio. Mikelek esan dio, autoa gorria eta ederra dela. Eta halaxe da, autoa gorria eta ederra da. Lehenago ikusi dugun egituraren antzekoa dela ematen du beste honek. Baina kontuz, ez dira baliokideak. Autoa Mikelek esan duen bezalakoa da. Loreak nolakoa galderari erantzun dio. Autoa gorria eta ederra da, Mikelek esan duen bezala. Autoa Mikelek esan duena bezalakoa da. Olatzek ordea nolakoa galderari erantzun dion arren beste auto bat ere aipatu du. Horregatik erabili du erlatiboa. Autoa Mikelek esan duen autoa bezalakoa da. Antza denez Mikelek auto hori beste auto batekin alderatu du.